proposamenei erantzunik emanetzaiola ikusita, beste urrats bat egitera goazela iragartzera gatoz gaur. Bizi dugun egoera gordina da ba oso. Datu bakan batzuk horren adierazle. Berreunda hogeita bost mila langabetu ego euskal herrian. Langabetuen erdiak ez du inolako prestaziorik jasotzen. Eta ia lareun mila lagun daude pobrezia arriskuan aurrekontuek egoera honi erantzun behar diote. Euskal Herritarrek bizi duten egoera latzari irten bidea eman, eta ez erralitatearen deskribapen utxean geratu. Horretarako, derrigorrekoa da pertsonak erdigunean jartzea. Emakume eta gizonezko entzako balia bideak politikak garatzea eta huetara bideratzea dirua. Errotik aldatu behar da norabidea. Egunez egun pobreago egiten gaituen ereduan sakondu ordez. Horretan baitago gure ustez gakoa. Krisia ez da oarkabean gainera etorri zaigun zerbait, ekidin ezina ez. Eredu jakin baten aldeko apostu argiaren ondorio jasan ezina baizik. La difícil situación que vivimos la ciudadanía en general, es producto del modelo imperante en las últimas décadas, un modelo que nos robó 41.000 millones para pagar la deuda de los bancos y que en el año 2014 sienta como prioridad el pago de la deuda de la Administración con las entidades financieras. Y así, ¿hasta cuándo? ¿Cuándo serán prioritarias las necesidades de la ciudadanía, las políticas sociales? Es hora de reivindicar a nuestro entender. La economía al servicio de las necesidades sociales básicas y no al servicio de la economía especulativa. Difícilmente un presupuesto que destina más de la mitad de su inversión al tren de alta velocidad mientras reduce el peso de las políticas sociales pone en el centro a las personas. Difícilmente un presupuesto que hace seguidismo de las políticas de austeridad del Gobierno español que siguiendo sin rechistar los dictados de los mercados, profundiza en recortes en ámbitos básicos como la educación o la sanidad, que insiste en mermar el poder adquisitivo de los empleados públicos, difícilmente es eso lo que necesita Euskal Herria para superar la crisis. Esta Europa Tíquedo España tic tí da Torquiguna Aurera raigiteko videan Arrico gaituena, egungo eredua besterik eskaintzen ez digutelako. Herri xeea probetuz, pobretuz, finantza sistemaren interesetara makurtuak bizitzera kondenatu nahi gaituen eredua betikotzea baino bilatzen ez duelako. Guk besterik behar eta nahi dugu Euskal Herriaren zat. Alternatiba badagoelako, baina Eusko jaurlaritzan agintea dutenek ez dute bide hori urratu nahi. Euskal Herria necesita una alternativa integral que ponga los cimientos de un nuevo modelo cuyos pilares deben ser sólidos. Para ello es necesario apostar por un modelo que defienda los derechos sociales conquistados por la clase trabajadora tras largos años de lucha. Un modelo que apueste por el liderazgo del sector público como base de una nueva economía. De herritar kritikoak eta autokritikoak eraikiko dituen hezkuntza sistema propioa eta publikoa. Beharrezkoa da, amalurrarekin bat egiten duen jendarte eta ekonomia eredua. Beharrezkoa da, bide propioa egitea. Herri bezela, egin beharreko bidea marrasten ausartzea. Paper zuriaren aurrean sortzen den bertiguari aurre egin, kolorez betetako etorkizuna helburu hausart izan behar dugu, beste kinposatu nahi diguten bidea alboan utzi, eta markatu gabeko bide txurra pausu ziurrez eraikitzeko. Hori gabe, ezin baitugu egoera irauli. Necesitamos un giro de 180 grados. Politikas que partan y tengan como meta el bienestar de la ciudadanía vasca. Que se atrevan a definir cuánto y cómo queremos pagar ...nuestra deuda con los bancos. ¿Cuándo y cómo recaudar para hacer frente a los retos que nos vayamos marcando? Egin nahi dugu euskeraz eta Euskal Herritar guztientzat. Egungo ereduak espaitu balio, gazteak bea, bertan geratu eta etorkizuna izan dezaten emakumeok benetako berdintasuna ezagutu dezagun. Garapena eta etorkizuna porlan azpian eskutatzen ez jarraitzeko. Eta horretarako zerbitzu publikoen alde, komertzio txikiaren alde, lehen sektorearen izaera estrategikoaren alde, enpresa txikien berrikuntzaren alde egin behar dugu, lan banaketa bultzatu behar dugu eta Euskal esparru laborala izan helburu. Eta Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako aurrekontu proiektuak ez du Euskal Herriak herritarrok behar dugunaren aldeko apostua egitin. Madrili begira, handik datorrenari men egitea baino ez digu eskaintzen. Herritarron eskubideon bizkar azpigitura hundien garapenean sakontzea, finantza erakunden interesak galentzea, orain arteko bide okerrean jarraitzea azken batean. Horrela eginez gero, egungo egoera okerrak are zailagoa izateko arrisku bizia duenez, bidea zuzentzeko borondaterik ez dagoenez, Euskal Herria bilduk iragarri nahi du gaur eta hemen, guretzat oinarrizkoa Euskal jendartearen ongizatea eta etorkizuna dela. Eta honen mesedetan aurrekontu proiektuari osotasuneko zuzenketa aurkeztuko diogula. Nuestra preocupación Es el presente y futuro de la ciudadanía vasca, cada vez más empobrecida y sin derechos, a consecuencia de un modelo caduco que el PNV se niega a reconocer como causante de la situación que vivimos, priorizando los beneficios que el mismo le reporta. Es por ello que hoy y aquí queremos anunciar que Euskal Herria Bildu presentará una enmienda a la totalidad a los presupuestos presentados por el gobierno vasco.